bai da oso ekimen garrantzitsue eskualde mailan, ekintzailetzan eta enpresa mailan eta aktibitate ekonomiko mailan zer dauen ikusteko, geuk ikusteko zer dekogun. Ze batzutan solteka pentsetan dugu, hau enpresi badau martxan edo besti badau martxan, baina danok leku baten olan batzen garenin eta ezagutzen dugu zenin bakotzak, enpresa bere nortasune zein dan eta nunik datorren eta nora gure duen heldu. Informazio hori ez dugu ezagutzen. Horlako ekitaldi bat ez balitzek izango. Bueno, guretzako bai izen da aukera zoragarri bat. Auki dugu aukeri beste ekintzaile asko ezagutzeko, enpresari asko ezagutzeko eta informazio barrez edukitzeko. Oso adierazgarria da jendeari erakusteko zer egiten dan berton eta zer egin aldan. Eta ekintzaileentzako ere ze mejora egon aldien, ze laguntza eta nogaz kontaktuan pare aldiren horrek proiektua daukatenak hor buruan eta ez dakitenak zelan landu, berba egiteko eta hori aurrera atarateko. Honek ematen dutzune da, konfidantzie zure buruengan eta zure proiektuengan eta laguntza asko arlo desberdinetan. Significa oportunidad, el hecho de que Ubai esté buscando siempre apostar por las empresas de aquí, creo que es algo que destacar. Sortzen ari dan sare hau dela oso baliozkoa Urdaibainentzako eta Urdaibainentzen dan lan guztientzako. Harremanak sortu eta bakoitzateko zanek eragozpenak edo baliabideak partekatzeko oso foro garrantzitsua dela uste dut.